Zortziak eta 33 dira. 8:30 autobusa hemen egon beharko zen, baina pesako aplikazioari dirudienez, gaur ere berandu. Beraz, bigarren autobusa hartzeko zailtasun aukiko dut. Arsetera doan autobusa, heldu da. Hau da, Atxabatutik Arsetera heldu zen autobusa, justo 8 eta 59 die, eta hauxe da, Oñatira eramaten duzten autobusa. Beraz, gaur atzenarepenarekin heldu da, baina gaur Oñatira helduko naz nire bai. Denboraz, garaiz. Oskitz Lagunillaren kontakizuna da entzun duzuen hori, bere herritik, Aretxabaletatik, Oñatiko enpresagintza fakultatera etortzeko autobusa hartzen duen egunetan egiten duen bidaiaren kontakizuna. Harekin eta Eskoriatzako beste bidaia lagun batekin egin dugu hitzordua esperientzia ezagutzeko. Oskitz Lagunilla eta Ariel García, kaixo. Kaixo. Tira, Oñatiko enpresagintza fakultateko ikasleak, zarete biak, Aretxabaletatik eta Eskoriatzatik etortzen zarete urren ez urren, eta autobusez etortzen zareten kasuetan, hortxe ez da, jeisten zarete. Konta iguzue, nolako izaten da autobusez egiten duzuen bidaia hori? Bueno, bastante luzea. Egia esanez, Atxabaletatik eta Bizkoitzatik, Oñatira heltzeko, ez gaude oso urrun, baina autobusez joten garenean, ohiza bat da. Zatez, ordu bat eta erdi egunero egiten dugu autobusean juteko, eta bueltarako ere, egunero 3 ordu joten garela autobus barru baten. Zuek autobus aldaketa bat egin behar izaten duzue, Atxabalta Eskoriatzatik Arrasatera hartzen duzu autobus bat, eta bertan aldaketa egiten duzue, eta hor bigarren autobus bat hartzen duzue, ez da? Eta hori da, ez da, hori hartzera iegatzen etzareten kasuetan, beste ordu erdiz, zain egon behar izaten zarete. Ze hor dauko azkenien 5 minutu margena, adibidez, parada baten bat luzerago egoten bada, gare heltzen dagoen begare ordu erdi bat. Koordinatuta egoten dira autobus baten iritsiera eta hurrengoaren irteera? Ez, ia beti heltzen da berandu lehena, Eskoitzatik, Atxabaltatik hartzen dagoen kasuen, Arsetera juten garenean, ia egunero 5 minutuko atzerapena bai dauko, ia egunero, eta balda jun 10 minutoraino. Eta gero bigarren autobusa ateratzen dana Arsetetik, ateratzen da beti puntual. Orduen hori da gu dauko guen arazoa, ez? Eta gehien bat goizean goiz, izaten direla autobusak, jende gehien dauen momentuak, edo gazte edo mugimendu gehiago daude autobusean, eta horrek zen dagoena da, azkenean, geltokietan denbora gehiago galtzia, eta Arsetera berandu hau heltzia, bigarren autobusa galtzeko aukera gehiagokin. Esan daiteke hortaz, jende gehien ibiltzen den momentuetan, autobusaren ordutegia ez dela erreala, ez dela heltzen iritsi beharreko tokira aurre ikusitako orduan. Eta adibidez, Arrasaten ateratzen da hor da lehenengo geltokia, hortik ateratzen da, eta guria dator apur bat atzeratuta eta hor dago arazoa. Eta kasu askotan, examina daukotsunien edo iritsiera ordua izan behar nien oso zorrotza, juten zara igual txoferran gana esaten, hartu biot autobus hori, aldozu veloziadia igo edo aldutzazu esan urrengoko autobusai geratzeko eta egoten dira hor zeinuka, bozinak jotzen, itxoiteko, hemen dagoela gazte batzuk gure dauela Oñatira jun. Eta itxaron. Horrelakoak ere egiten dituzu orduan. Eta zer moduz portatzen dira gidariak? Gehienetan oso. Saiatzen dira. Zuen alde. Kontua da zuen lagun batek, gidabaimena, atera duela orain, eta autobusean ahaldela gero eta gutxiago ibiltzen zaretela, ez da? Bai. Azkenien, ni etxetik, nire laguna Eskoitzakoa eta etortzen gare, eta igual 25 minututan egoten gare hemen, eta azkenien denbora asko aurrezten duzu. Bai, desberdintasuna eskon dau, azkenien kotxean jutea, eta 25 minututan ja unibertsitatean egotea eta ja prest ikasteko eta egin behar duzuna egiteko,
edo bestetik egotia beti hor presaka, urduri apuru batez, ia autobusa helduko den, ez den helduko. Eta, suposatzen dut, tokatuko zaizuela, ez da, zuen inguruan jendeak kexaka, atzerapenen bat arteko arazoren bat sortu zaiona, halako kasuak ere ezagutzea entzutea, ez da? Bai, nik maiz entzutzen dut. Gehien bat, autobusa berandu datorrenean, jendeak kexaka ebiltzen dira, baina ez dut uste dela bide ona, azkenean, ordoianak, ez ez dauko igual beraz eta erruduna, igual da beste gidari bat etorriana beranduago, edo hori igual da arazoa, eta ez da lagunketan bastakit hor dagoen egoerari, egisa esan da. Hori ez da soluzioa diozu. Zuek idatzizko erreklamaziorik edo inoiz aurkeztu duzue? Deitu bai egiten dugu batzutan, baina erreklamazio horririk ez. Baina deitu kexa adierazteko bai? Bai, batzutan jakiteko noiz datorren autobusa, iatorriko den, ez den etorriko. Informazio eskuratzeko gehiago. Esan dugu kasu batzutan, atzerapena eta galtzen duzula autobusa, baina niri bai gertatu jaku asko, igual gehiago bueltarakoan autobusa ez agertzia. Egun espresu batzutan ez da agertzen autobusa, eta ez dakitzu noiz datorren, eta orduen deitu behar duzu jakiteko zer datu jakon autobus horrei. Eta hori, gertatzea ere ohikoa izaten da? Hori da, gehien baten arratsaldetan izaten da. Eta berandu heltzen bazare, batzutan bai gertatu jaku, adibidez San Prudentzian egotia, eta ez dakigu ea etortu badan autobusa edo ez dakigu, eta hori bai gertatzen, baina arratsaldetan. Eta, zutik, joatea ohikoa izaten da autobusean? Edo esertzeko leku egoten da beti, edo norarte uzten dute jendea sartzen autobusean, sartzen den guztia edo nola izaten da? Hori oskitzek zen dagoena, lehen orduetan dago jende asko eta batzutan bai tokaten da zutik joatia. Baina bai, sartzen den jendea sartzen da eta jazta, hor ez dago, nik uste ez dagoela limite bat. Garbi dagoena da, aukeran ez daukazuela inolako zalantzarik, ez da, autoaren alde egiten duzuela. Eta autoa konpartitzen duzue, gastuak ere elkarbanatu egiten dituzue kasu horretan? Bai, gasolina eta holan danon artean ordaintzen dugu, eta ondo. Gustatuko litzaizueke autobus zerbitzu kalitatezko bat izatea eta autoa erabili beharrik ez izatea zuen herritik Oñatira heltzeko? Bai, nire kasuan bai, baina ez dut asko dagoela hobetzeko ondiokan, baina, esan duzun bezala, transporte publiko, ez dakit, kalitatezko bat aukitzen gauke, bai, esango zela hausino egokiena, bai. Bai, zein ez da dudaik, oin askoz berosu hau da torria kotxien autobusa baina askoz be. Eta bereziki zer hobetu beharko litzateke, pixka bat egungo zerbitzu hori erakargarria egiteko? Ordutegien kontua. Hori lehena, eta gero, maiztasuna, areagotzea. Bai. Eta igual, urruna ufatia ez bakarrik Arrasatetik Oñatira. Igual, aldain linea berri bat, igual, unibertsitate orduetan, Eskoitzatik edo Aratxabalatetik berdain. Hori, bai. Hori ere eskertuko zenukete autobusez aldatzen ibili beharrik ez izatea? Autoan, gustora juten zare eta, beste aukera bat da guretako eta askoz berosoagoa ez, baina bebai moldatu behar zara gidarian ordutegira. Guk, ondo bezala, leinerra gare, ez dauko ordutegi finko bat, eta igual zu ezara, egun hortan ezare junbier goizeko behatzitan unibertsitatera, baina igual 10etan, 11etan guruzu jutia, baina autogidariak ordutegi hori daukonez, zube junin bizara berekin, autobusean ez juteko. Orduen, izan dagoen bezala, olako aldaketaren bat egoten bazan, guk gure ordutegiak alko gauke auki eta askatasun gehiago. Eskerrik asko. Bai, zuri. Zuri.